Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Peio Sarratea izanen da gurean, bera badakizue Beitikots abereak eramaten dituela eta berak kontatuko digu nola daramaten eguneroko lana. Ondotikan Aitor Bazterrika Baztango mendizainarekin egonen gara eta azkenik saioari amaiera emateko Aspinako Nafarroako Pireneika elkarteko idazkaria den Jokin Ramirezekin egonen gara. Aspinako zenbait kontuen inguruan solasean eta baita ere beraiek landetxea badute eta kontatuko digu Jokinek nola daramaten pandemia hau eta landatxearen egoera. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atala honetan haragizko behien sektorearen inguruan solastuko gara eta gurekin Peio Sarratea almandoztarra dugu, badakizue beraiek Beitikots abereak saltzen dituztela, eta Peio, ondu ginen ozbaiteroen dela hilabete batzuk, konfinamentuan ginelikan bideokonferentzia bidez elkarrizketa egiten, eta gaur berriz ere aukera oraingoz badu behintzat personalki elkarrizketa egiteko, ezagit pixka bat nola, behar bada, hasiko gara gogoratuz pixka bat, zuek haragizko behiekin noiztik zaudete etxean lanean? Pues nik betitik txikitetik zauntu dut gurasoek bazuten ja hazienda, ite txitamatxik ere, eta ni 2013 urtean ja ite jubiletu zelaik, ni instalatu nintzen, joven ganadero bezala, eta ordutik, haragiko behiekin, behorrekin eta zerriekin segitzen dut lanean. Hori da. Azkenean, diversifikatzekin, aukera hori ematen du, ez? Batzuten igual salmenta edo prezio bekio dago sektore bat, azpi sektore bat, eta beste batean beste bat, eta pixka bat, hiruekin jokatzekin aukera gehiago. Salmenta, azkenean zuek hazin da duzue behorrak, behiak eta zerriak, bakoitzetik ze ateratzen duzue pixka bat? Zer da komertzializatzen duzuen edo saltzen duzuen? Pues behien aldetik txekorren haragi egukiten dugu salmenta zuzena eta gero salmenta zuzenan bidez ez direnak atratzen arategiei saltzen dugu. Behorren aldetik gutxi dugunez oinik ez gara hasi salmenta zuzenakin eta horiek berdin iten dugu tratanten bidez eta zerrien aldetik gu aitzen gara maskaradan dako lanian. Orduan beti ere bilatzen duzue kalitatezko haragia saltzeko orduan, eta gora berak izaten dire, prezio gora bera asko izaten dire, urtearen arabera edo sasoien arabera? Ez palime da orai pastu den bezala krisi egoeraik edo pandemia hau pastu den bezala ez da sobera mugitzen. Prezioak nahiko estankatuak egoten dire. Zerrien aldetik ez da gure kasu, baina zerrien eta bildotzen aldetik eta nabaride guberrietan eta prezioa goratzen dela pixket. Eta behien aldetik ere igual solomilloa eta txuletak eta kontu horietan uda partian eta eguerri aldian beti nabaride jendeak kalitatezko pieza horiek tiretzen dutela gehiago, baina bertzenaz nik ematen duten urte hauetan menpin nahiko prezioak estankatu daude. Kendute azkeneko hilabete hauetan jautsi dela desente. Zuek aretzeak saltzeko orduan edo hiltegira eramateko orduan, ez dakit pixka bat noiz nahi izaten duzue behiak erditzea. Nola bilatzen duzue pixka bat gero aretzeak ja tamainan izateko? Salmenta zuzena hasi baino lehen ginun bi urtarotan bezala, udaberrien aprobetxatzeko belaiko belarrak eta gero negu aldian, azkenean hazienda bernien dago errexagoa da lanitia berekin, baina orai ja biletu dugu urte osoan barna erditzea eta izetia, salmenta zuzena klientiak eta urte guzien izeteko aukera loteak eta erosteko. Orduan orai urte guzien barna dauzkegu partituek. Pixkoa banatua urte osoan zehar eta orduan zuek ikusi zenutenez, azkenean salmenta zuzena, zuek ekoiztu eta zuzenean konsumitzaileari saltzekin, zirkuitua laburtzen da, behar bada etekin gehiago eta konsumitzaileentzat ere abeltzen berak haragia saltzea, beste tratu bada, ez? Diferentia da, guretako erran duzu bezala ekonomikoki etekin gehiago atzertzen digu,
eta ere ez dakit nola erran, pues, guk ez dugu jabe bat egiten dakune edo lana ongiten duguleta, bueno, bakotxak berak badaki nola egiten duen, baina bezeroek eta eskertzen datzutelaik kalitatezko eta haragion bat delaik, pues, ez dakit, batei satisfazion bat bezala ematen dio. Eta, bueno, gaten zara jendia zautuz, laguntzen datzute ere, pues, hobetzen ez, beti exigentiago da, azkenean arategiek ez da gauze bera, arategi betera saldu edo bezora izuzenean saltzia. Bai, eta bueno, pixka batzu aretzeak tamain bat dulika, normalen ze tamainakin bidaltzen duzu hiltegira? Pues aratzeak más o menos haragie 200 kilo duelaik, urruxen kasuan hori izeten da pues 200 eta 250 kilo kanalian, gutxi gora bera, 12 betekin. Dependitzen du pixketere eskaeran arabera, pues negu aldian handisagoak hiltzen altugu, orai uden aurten ez, aurten jendea gutxi atra delako, baina uden bai sumetzen da uztaila eta buztuen batez ere eskaera gutxiago izaten dela, jendea kanpoan dagolako. Bai, eta bueno, behin eskaerak ikusita edo aretzearen tamaina ikusita, hiltegira bidaltzen duzu eta hori zask, zu egin behar duzu pixka bat, zatik eta lanak eta zu egiten dituzu edo? Bai, bueno, guk hiltegire eraman, baina aste pare bat lehenago iragarki bat jartzen dugu, pisetzen dugu guk etxeko baskulan aratze hori jakiteko zenbat lote atratzen altugun, gutxi gora bera, eta gero goizian amatani egoten gara sala despiezatu eta loteak enpaketatzen, eta ja txaldean eta ondoko egunean aitzen gara banaketa egiten. Bai, eta bueno, pixka bat jendeak jakin dezan ze lote da eskaintzen dena pixka bat, ze tamainoko lotea dire, ze izaten dute? Pues 5, 10 eta 20 kiloko loteak egiten dugu, gero badago aukera ere hemen iparraldeko jendeak kostumbre gehiago du kongeladoretan tasartzea, orduen aratze erdi edo osoa. Eta bueno, lote horiek ematen dute aratzeak duen haragi klase guziek, azkenean da kanal osoa proporzionalki izatitzen baginen bezala. Fileteak, solomilloa, txuleta, txurraskoa, haragi birrinduek, gisatzeko haragie, redondoa, azkenean pieza guziek daude, baina bueno, proporzionalki banatue. Bai, eta bueno, azkenean jendeak aukera hona du ez, ezagite salmenta batipat nundikan nora saltzen duzu, Iruñatik asko saltzen duzu edo? Pues Iruña herrien nahiko saltzen dugu, bueno, Nafarroa mailan desente errango nonik, eta gero estatu mailan ere, pues uda partean turistak eta etortzen direlaik eta bisita egiten dutelaik ikuliure, pues batzuk interesatuk egoten dire eta estatu mailan ere saltzen dugu. Bai, eta bueno, hori aretzen kasuan, behorrenda kasuan ere, salmenta zuzen egiten duzu edo oraindik ez? Ez, oraindik ez, hasteko asmoa dugu, baina bueno, lehenik ez dakit nola erran, merkatu pixket estudietu nahi dugu, sobera salsan edo ez sartzeko eta gero dena ongi organizatzeko. Oraindik ohitura edo pixka behorrek eta zaldikia jateko ez da ohitura hondirik, ez? Kontzientziazio pixka behar da edo marketing pixka bat, ez? Bai, bueno, ez da hemen igual zerriki eta txekorra bezain bertze jaten, baina bai ikusten dutela gero eta bezero gehiago galditen datetela, noiz baitere potruak eta saldu behar dugun. Sumetzen da gero eta gehiago jendeak interesa duela. Bai, desberdintasuna aretze batetik edo potro batetik zein izango zen pixka bat haragian, ze ezaugarri dute desberdinak? Haragian, nik potro gutian dute egia, baina erten dutenez ez du zaporian eta kalitatean eta ez dutenez diferentzia hundik, baina egia da igual osasungarrixago dela potroana. Biek osasungarri dire, baina adibidez aurdun dauden Andreita gomendatzen diete haunitz hierro kontuengatik eta potro gehiago jatia. Eta bueno, eta zerrien kasuan maskaradara saltzen duzue, pixka bat kasu horretan ze adineko ezagik zerrama saltzen duzuen, o zerrikumik, o zerra saltzen duzuen? Guk lan egiten dugu maskaradan dako, zerriek beriak dire eta guk egiten duguna da txerrikumiak atra, erditzen dire gure ikuluan, eta 40 egunekin jagaten dire maskaradara. Eta han bertan gizentzen duzte kanpoan urte bat inguru inaktio. Izaten ere zegite euskal zerria eta kruzeren bat izaten da edo? Ez, euskal txerri purua da. Purua, bai. Orduan, lan aldetikan urte osoan zehar, okupatuak ibiltzen zarete, ez da aski azindori ez azitzea, baizik eta gero salmenta egin behar da, eta denbora okupatuak. Bai, ez palime da ikuluko lana, daude lan administratiboak, belarrak, esiek aldatu, lana beti bada. Bazka aldetikan, etxean ze bazka egiten duzu azindori zaintzeko? Etxean hazienda kanpoan egoten da,
zerriek ere aurdun daudela kanpoan egoten dire, eta bueno, gero pentsuekin komplementatzen da, eta guk iten dugune da lehenbizko kortea silua eta bigarrena sorua idortu iten dugu. Eta bueno, gero amendako pentsu pixket, behiendako, baina albezain guzie txekotik iten dugu. Lasto pixket erosi, mateko eta guti gehiago. Eta pandemia honekin ezagitzer ikusi duzu, alde batetik konfinamentuan ondu ginen, gero konfinamentutik ateri ere eta murrizketa batzuekin ibiltzen gara, ezagitz, jendea behar bada ikasi du gehiago salmenta zuzen hori erosten aldela, zer da ikusten duzuna, desberdina edo aldatu dena? Guk nabaritu dugu, ia bikoiztu dugu adibidez ganden urtetik salmenta zuzenan saldu ginune. Bai, nik uste jendia alde batetik itxetik albezain gutia tretzeko lehenbizko gune hortan, eta gero ere nik uste kontzientziatu den, ekonomikoki behar dugule guk ere beraien laguntze eta dirue bertan gelditzen dela. Bai, eta bueno, eta orain ja poliki abuztu bukaeran ja, pixkat udazkenari begira, eta bueno, pixkat urtea bukatzeko ja pixkat antolatzen ez, aretze dituzuen, eta berriz ere Gabonetako eta berriz ere saltzen denez fuerte. Bai, hoi da, hemendik aintzin ja abuztue akitzen deneko, berriz hilabetian aldi beto, bi aldiz ja hasi beharko gara aratze bat hiltzen. Bai, ezagit ikusita salmenta pentsatu zuen, aretze gehiago izatea edo ezagit pixka bat, azkenean tamaina hartu behar da edo askotan esaten zu bada eskaera, baina gero igual arrautzen dituzu eskuak ere, pixka bat horreka bat bilatu behar da, ez? Partidarioa naiz, orai behi eta migen tartian 60 behitugu eta nahiko partidarioa naiz hortan mantetzeko. Hori da. Azkenean eskaera gehiago balime da, gutiago saldiko dugu arategietara, baina orai benpin badugu aragi nahikoa eskaera guziek. Bai. Gero Almando zen egotekin, beti ere Iruñerria aldera hurbiltxo hamar duzu ere, esan Belate tunela pasatuta ere, bastan ere bertan zaudete, azkenean nahiko leku estrategikoa, ez? Bai, nahiko ongi kokatu gaude, azkenean erretzen duzu bezala Elizondotik Iruñera segiden gaude, eta gero behin Iruñera iritsite, Ultzama aldea, Sakan aldea, nahiko gertu dago dena. Herribera aldera tokatzen dara, transporte bide zigortzen dugu, denbora gehiagi ez galtzeko, baina hemen iparraldean guk gero banatzen dugu. Bai. Oso ongi, ikusten duzue, behitiko abereak Almando zen, Peiok erabaki zuen etorkizuna hortik egitea, eta azkenen diversifikatuz, azienda ezberdinarekin, etorkizun bat lantzen ari du. Peio, jarrai dezazutela orain arte bezala lanean, eta ea konsumitzaileak erantzuten duen, eta kalitatezko produktuak kontsumiten dituen. Eskerrik asko. Esker mila zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Aitor Bazterrika mendizainarekin gaude, badakizue Baztango mendizaina dugula, eta Aitor abuztua bukatzen gaude, pixka bat ezagite zertan zabiltzate edo zer dugu aipatzeko? Aipatzeko, erramen lehenbiziko, azken astea dugule Baztango udaletxean egurroteak nahi dituenak izena emateko, eta, aurtengo guden, bedakizun bezala, hasi ginen ekainan batean bazkalekuetan bai Erdizen eta bai Belaten behiak sartu ziren, eta horri izan ditugu zenbait arazo Erdizen aska batekin, basurden kalteak direla, eta indire mendilan batzuk ere bazkaleko hauetan, Erdizen desbrozatu dire hektarea batzuk, hor Araungo Soroko zonalde hortan, eta Belaten zelaiko sasiek ere desbrozatu dire, aurten, hori mendilanen barnean. Eta ipetu duguna, mendilanak, ezin dire udako garbiketak, zerrakura zarrak kendu, oian bakantzelanak ere bai, desbroziak, eta badago aktibitatea Baztanen momentu honetan, bai, saltza bada, bai. Egur lotekin pixo bat jarraituaz, azken urteetan, eskaera handia duen gaia da, ez? Ikusten da, Baztanek badula egurra unitz, eta Baztandarrek behar hori badutela, eta ongi behar hori asetzen da, ez? Garrantzitsua da hori.
Bai, bueno, azkenean egurra energia da, negu partean hemen etxea unitzeko tximini eta horrekin berotze dituzte etxeak. Eta, bueno, 230 loten bueltan ibiltzen gara urtero, horietatik 70 bat ola izaten dire, etxetara eramateko zerbitzuan barnean sartzen diren lotiak, bertze gainerakoak, beti bezala. Eskatzen dituzte, negu partian markatzen dire, ingurumen departamentuko mendizeinekin gaten gana markatzera, herriko lotiak denak iten dire elkarrekin, eta baserritarrek baztanen badute aukera markatzeko berek nahi duten lekuen beti ere balin beda aukera egurre emateko. Aipatu duzun bezala egurre bertzek ez dugu baztanen, horren ez dugu oraindik arazoik izan afera horrekin, eta egurre gehiena bagoa markatzen da. Baztango loteak gehienak edo denak dire bago egurrekin, bale? Bai. Eta, bueno, pixka bat, lote bakoitza zenbat tona izaten da, ze volumena izaten du gutxera bera? 10 metro kubiko, 12 tona olako zerbait, pixka goiti bai. Bai, normalean tamailu bat, edozein etxetan urtean konsumitzen den egur kopuru bat, ez? Bai, nik uste dut aiza eman barko lukela, bai egia da, badirela etxe batzuk, kokapenagatik edo, hotzagoak direnak, edo xarren bat etxean izaten dutena eta uden ere supizteko lana dutenak, horiei igual ez zaio tailatzen, egurre, baina bertzeetan normalki bai. Badire etxe batzuk, etxe zenbait, 2 urtetik eskatuten alotia, edo 3 urtetik ere bai. Hoi beharran arabera, bai. Bai, eta gero normalean, eskaera indunak bera arduratzen da, arbola botatzea eta etxera eramatea, ez? Badu horrek ere bere lan, ez? Esan behar dugu, badula bere puntua. Bai, ertute egurrek berotzen duela 2 milioi gehiago, eta egia da. Botatzei zulek, apaintzei zulek, atratzen duzulek, txikitzei zulek, piletzei zulek, eta gero sumaten dizulek. Bai, eta aldiz etxera galdetzen den ura etortzen da enbor luzetan etxea, ez? Etortzen da etxeatarira. Bai, hori aldiz askoz ez erosoago da hori, ez? Bai, ez zaraz deustaz arduratu behar, eta, prinsipioz udala arduratzen da, enpresai esleitzen, gero mendiko lan horiek baituzte baldintza batzuk, eta baldintza horietako bat da, garantitxuena niretako, ilargi gorapenakin bota behar dituzte lagurrek, eta gero etxetara garraioa berek egiten dute, aurten arpana enpresak egin zuen, eta zen, pisuan zagon, 12 tona, eta berak kargatzeko momentuen gatzen da pisu bet suma bat iten, eta 12 tona jatzen delaik, gelditzen da, eta hori eramaten zaio eskatu duen nahi. Egia da, ez zinduela egozeinik eskatu lotia bazanen. 2 urte benpin erroldatu egon barko du, bazandar batek, lotia baldin eta udaletxean bitartez nahi balin bedu. 12 euro ordaindu behar dire ofizinetan, eta errandutena, 2 urte erroldatu behar duzu egon, eta etxe bakoitzeko lote bakarra da. Bizitza bakoitzeko. Etxe batean bali badire 4 bizitza eskatzen alduze 4ak. Nire da, bizitza bakoitzeko lote bat. Eta kostu esan duzu zen bat? 12 euro. Bai, da zerbait simbolikoa. Gero, hortik itzeneko kostuak dira handiago, ez? Garraio lanak, eta bueno. Bai, eta gainaz gimnasio doaikoa, etxean izate pixo bota, eta ongi. Bai, eta bueno, uda bukatzen, bazkalekuak eta guain ongi dire, ez dakita zien da ongi dago mendian, idor xamar duie edo nola doa uda? Bai, uda haitz idorra izan dugu, batipat abuztuan, ez? Nik uste dut egin dituela bero handiagoak abuztuan, uztailan baino, baina bazkaleku hauek nola dauden goiti, batez ere erdizkoa daude arraso ongi azindak. Horai, egingo balu gurie, behiak galduko zuten. Torko ziren, behitikoak inbertze urtetan ere ala sortatu izan da, baldin eta irailan iten badu gurie, edo noiz behit iten badu gurie, ez dakit, inen den martxontan. Eta bazkalekoen barnean, ure eskasi horrek sortzen duena da, arazoak, arazoak asketan, badugu aska bat, Aragongo sorokoa arazoak sortu dizkiduna, ur sorlekuen sortzen den ure gutxide, eta handik askara gaten den laik iziartzen du, askan badu hainbertze behi daude, eta azkenean ohartu gara, hain behar dugu obra txiki bet, enpresa batzuk enpatu gara harremanetan, eta printzipioz, aurten edo helduen urtei begire, idea da hor deposito handi bet egiteko, eta horrat ure bildu, eta biltoki hortatik askara, biltoki horrek izango ditu 3 aldiz askak duen kapazitatea baina handiago. Horren, saiatu behar dugu, pilatzen dugun zerbait soluzio bat, baina hori epe laburren ezin izango duguin.
Eta gure, azkenean agortu egiten da, zenbait aska agortu egiten dire, zati idor daie, errekak ere agortzen dire, eta behia ez da ardibet edo behor bat bezala, ure bidetzera gateko gaitasuna duen animali bat baizik, eta behiak, oztopatzen bali bada, aska batian ure daten, ala gainet, ezpada uri gantxe egin de. Behar duzu ganazi behar duzu berte aska batera ure datera, bai. Hoi da pixket azkenean lana. Betiko arazoak ez, idorteak ekartzen dituena, eta ja udazkenari begira gero zelan izango dituzue, eskuartean. Udazkenari begira, ari gara mendi esplotazioak ere egiten nahi dire baztanen, zenbait mendi esplotazio ari gara egiten, eta horrekin segitiko dugu, eta egur lotia markatzen hasiko gara. Eta, heldu den neguei behire, hasiko gara erreketak ere planteatzen bizketa. Ze beharrak dauden, eta nola antolatu behar ditugun erreketa horiek, eta badugun suertia aurten baino gehiago, uzten dakuten etxetik atatzea, eta iten aldugun erreketa bat baino gehiago, aurten bakarra inginuen eta... Pilatzen joaten dire, urte baten ez badongi egiten, aurrekoan ez dara, joaten dire pixka bat pilatzen, eta noiz baita ere buelta martzaiko. Argi dago, hoi demostratu dezakegu estadistikak ala diote. Izan ditugu urte batzuk txarrak, negu txar batzuk, eta ez dira erreketaik izan, euraldiak ez duelako lagundu, eta urte bat ona suertatzen delaik, gaten dire erreketak eta suteak gaten dire goiti. Oso ongi Aitor, ikusten dugu betiko moduan lanean jarraitzen duzuela, lan faltik ez duzu ezuek ere, eta segi martxa horretan. Eta pandemia honek guztien gaituen normaltasun batean lanean aritzen. Eskerrik asko. Saioa bukatzeko Jokin Ramirezekin gaude, badakizue bera Aspina, Nafarroko Pirenaika elkarteko idazkaria dugula, eta Jokin, azken aldean, martxo aldean edo egondu ginen, bideokonferentziaz pixka bat, ezagit, orain ja buztua bukatzen, ze berri du Pirenaika elkartetik? Berdik, ude martxoan egon ginenaik, autoko pentsatu zen usteko batzan nagusi atzera botazia, eta egoera zaba manerian, eta pentsatzen zen, igual urdi aldera egingo inola, baina, ikusi du ez dela segurantzik, eta momentuen utzi de heldu usteko. Aurten tokatzen zen aldaketa, bi aldaketa, bide atea eta beste bide sartzeko intentzio bat zen, ozkoak eta juntekoak, eta heldu uste egingo du. Eta iraila egiten den enkante lehiaketa nazionala, hori ere atzera bota da. Pena hundiekin, eta jendia, badu ilusioa, aziendaia zauzkenia bizkat batzu bere isitola, eta baina, dezitu du atzera botatzea bai. Hori da, azkenean Pirenaikarekin lanean aritzen zaretenak, zuen eguneroko martxan, zuen eguneroko lanean jarraitzen duzue, kalitatezko aziendarekin lanean, eta ezakit, zuek dituzuen zentroetan, Aspina dituen zentro edo goitza horietan ere, horre azienda hona ateratzen da, bestetik jarraitzen duzu pixko bat, telematiko baldin bada ere, iten da enkanteren bat edo eresketaren bat, Bai, hartu egiten ziren enkanteak, bazauden Azkauten, bazauden Salamankan, gero hemen egiten zen Elizondon ere bai, eta batzu egiten ziren zentroan ere bai, eta uste ditu biztualak. Bakarrik azaltzen ziren bakarrik teknikoak, langileak, eta gero egiten ziren enkante, nola hemen Sabaizan, nola Aian, Gipuzkoan. Zetaz, Gipuzkoakoek egin dute, beste zentroat intzuten eki Aian, eta hain dute hazi zezenko Pireneikoak ez. Lo handutena da, atatzen dira ustiekin. Saltzen dira gazteixau eta ustiekin atatzen dira enkantera, saltzera. Eta hemen Sabaizan, amasile betekin atatzen dira. Baina guaintun denak biztuela bai. Orduan, helduen urterako pixka gauza normalizatzen bada, gogo gehiago horrekin hartuko da ez, Elizondon bastain ospatzen den feria ez? Pentsatze bai ez, azkenean jendia ongo da guakin, eta uste bat kentzia azkenean nabariko da. Nola enkantean, nola pentsatzen dute Elizondoko udiko feria ere bai ez, azkenean oino ez da dezitu da, baina pentsatzen dut ez da egingo eta azkenean pena hundikin. Eta guztian gogo gehiagokin, gauduziek. Hori da, zuek etxean Jokin Gartzainen, Pirenaika aziendarekin lan egiteaz gain, erabaki zenuten orain dela urte batzuk diversifikatzea ez, eta turismo rural landatxea jartzea, leku paregabean, ezagit pixka bat pandemia honek, konfinamentuak nola eragin du pixka bat turismo rural horretan?
Hombre, lehenbizien bat, hau etxizelaik zen martxoain 13-14, eta ondotik apelian zen aste zaindu, eta gero San Jose Zubio zagoen ondoko asteaztan ere bai, eta zauden denak hartuta, bastanen etxe guzti zauden hartuta, guri ere bai, eta bueno. Eta, jatuten egunen moztu zela, eta idean gantzien atzera ez. Eta gero, oartu gara, jendeak badu beldu eta hauden igual, lehenago egaten bazen toki jende gehiago bazena ez, o saltsa gehiago bazen tokitara, guain berdiz, tozen dire, nahi dute albada, eto toki betera eta maskaile gendu ez, porque daude behen tokien daudenak egon guzie mutudeko jantzita, eta honeto zen dire, nik uste autotia usten dien, ja gabe, ja, idiotekin bai, haunitzek. Eta, bueno, nire ez nabe, gaude da tozia honet, baina pixket mantenduz distantzik ere bai ez. Baina, bueno, beren dako uste heldu dien mendire eta hoi haidi biletzen ez. Izan dut taldeak, guabian guten dire gehienak behitioztakoak ez, Alicante taldeoztakoak. Eta dauden azkatuak beren tokien, edan dute. Eta nire dute, lasaitasun eta benpin mutudekoak endu. Bai, eta zuen etxea bezala daudenak baztanen eta pixo bat aislatuak ez, bakar bueno, natura bertan, naturarekin kontakto guztia, eta beraia bai ez, deskonektatzen dute guztiz, eta askatasun sensazio batekin voltatzen dire etxera ez. Bai, askatasun eta gandena hastian gantzienak ere penakin eta umeak egin igadez, zeta zantzuten lasaitasune kanpoan ibiltzeko eta jostatzeko eta hango gutukun nola untxi, nola olio, nola txito, pouni egin, umeak nigadez ez. Nola ekenak eta guri ere bai. Eta, bueno, guzti izu gaixoak nabaritzautela, faltautela gauzoi ez. Eta hemen berdiz, iba ez gara guazen hon bizi garen ez. Eta ze toki politetugun, eta olako ato daite nik uste oino gehiago guazen garen. Bai, bada baserretaro da beltzain nekazari asko, bueno, landa etxeak dituenak pixko diversifikatzeko ongi da ere, ez da aski azinda baduzue, baina baita ere beste ate bat hor dago ez? Bai, laguntzen du ongi ez, eta bueno, baztanen gainera badu adakasta landetxak, eta bueno, azinda dagoen egoerean eta guai berian konsumoa noa jaitsi den ere bai, eta landetxe batekin, matantzu beste diru sadara bat, eta badu lanare bai, eta bueno, azken honekin behizu gauza honen zimaztuzu, ibal zaudena ohituta ez, baina mantatzu beste sadara batzuk eta laguntza ere bai. Bai, eta orain ja urte bukerari begira bildur pixka bat ere ez, nola joanen den pandemia, ze limitazio jarriko dituzten edo ez? Bai, hombre, guai hartio izen den turismoa udekoa da gehiago behitikoa ez, nazional espainola. Eta guai berdiz, pentsatzute mendigoiti, ez batute mugak esten, beldu dugu, igual, Nafarroa eta igual behen tartean, igual, ez tematuzte, beti izango da turismoa limitatua ez, izango da Nafarroa, baina, bueno, neguen normalki beti izaten da hemengoa, Nafarroa Gipuzkoakoa ez, azkenean, aste burete ez dut aukera haunin baten bidaiatzeko, kendu guzti zubien bat obeze, beste gainakoa da Nafarroko turismoa eta pentsatzen dut, hortan idaunen duela. Bai. Oso ongi Jokin, ikusten da behintzat, uda desointe salbatu duzue, gauzak nola joaten diren, badakigu Pireneik azien da ongi zaintzen duzuela, hor pandemia izan edo ez, eguneroko martxa berdin jarraitzen du, eta gauza honetan geratzen den, eta helduen urtean normalizatzen den dena. Eskerrik asko eta ongi segi Jokin. Bale, min esker, zuei. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.